2010ko Euskararen egunien. Barakaldokoan naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noan egunero. Euskaraz bazekien nire bisabueloak edo, baina ni rollo hontaz orain arte zero, goizero, goizero, aekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero, baina ez dut milagro handirik espero, goizero, goizero, aekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero, baina ez dut milagro handirik espero. Goizian goizasi behar dut motivazio bila, euskara ez da ingelesa, baina ez dago hila. Egun askotan pentsatzen dut hau dala inutila, nik ez daukat kulparik ez banaiz abila. Hau da hau makila, aditz klase pila, hitzak beste mila, animo mutila, esaten dute baina ez da hain fazila. Hau da hau makila, aditz klase pila, hitzak beste mila, animo mutila, esaten dute baina ez da hain fazila. Ideia hau nire buruan, ez dakit noiz hasi zen, baina batzutan naiz hemen, gehiagi divertitzen. Lau gauzak izen bat dut eta gauza batek lau izen, kokoteraino nago klaseak aditzen, pegatak ipintzen ta dirua biltzen. Nola sartu nintzen ez dut konprenitzen, lanon bat bilatzeko ez badu zerbitzen, pegatak ipintzen, ta dirua biltzen. Nola sartu nintzen, ez dut konprenitzen, lanon bat bilatzeko ez badu zerbitzen.